dela, hainbat testu desordenatu eta fikzio bat egin nuen nire buruarekin, egingo dut, horreta bat izango banut bezala, eta saiatuko naiz, obra txiki bat egiten, eskola eta, gero, horri bueltak eta bueltak ematen hasi ziren atalak ateratzen, etorri zitzaidan titulua, hain zuzen ere, uste dualako hau ez dela poesia. Pero, baina printzipioz, nire helburua ez da poetikotasuna bilatzea. Testu labur batzuk idatzi ditut, ekarri ditut ideia batzuk, berri o diferente batzuk ere azaltzen direla liburuan, eta horrela hasi nintzen bizka bat, armatzen hau puzle bat bezala.